Kaixo egunon, datorren urtean ere, Konilera joateko asmoa alduzu. Han ere euskaldunekin ligatu nahi duzu bai, baina ez aldakizu nola desberdin du euskaldun bat eta kantabrier bat. Lasai egon. Hamarritz hauek entzuten badituzu, ego euskal herritar baten aurrean zaudela jakingo duzu eta. Ordoaz, amar, debekatuar, gazteleraz prohibir esaten da. Adibidez, hai que debekatuar las corridas de toros. 9, garatuar, gazteleraz desarrollar esaten da. Adibide bat, no he conseguido garatuar el argumento. 8, biderkatuar, gazteleraz multiplicar esaten da. Adibide bat, me cuesta mucho biderkatuar 7x8. 7, jatorri frantseseko hitza. Gaur egungo gazte askok gazteleraz erabiltzen dute. Adibidez, hay que hacer una greba mañana mismo. 6, gertar. Gazteleraz, suceder edo pasar esaten da. Adibidez, suele gertar. 5, azterketa. Gazteleraz, examen. Adibide bat, tenemos una azterketa justo después del ibilaldi. 4, elkarte. Gazteleraz, asociación esaten da. Adibide bat, hay que montar un elkarte a favor del euskera en la uni. 3, imposatuar. Gazteleraz, imponer esaten da. No hay derecho, nos lo imposatúan todo. 2, antolatuar. Gazteleraz, organizar esaten da. Adibide bat, vaya movida tener que antolatuar la txosna. Eta bat, jaia. Gazteleraz, fiesta esaten da. Adibide bat, hay que antolatuar una greba ya que nos han debekatuado hacer los azterketas antes de las jaias de Mungia. Eta beste barik, bideo gustuko izan baduzu, eman like bat, arpidetu eta elkarbanatu. Ondo izan eta agur.